Besteak beste, txikita ota egiren eta haiekin batera, fusilatu zituzten Frapeko hirukideen senideak gurekin manifestazio horretan izatea. Guk larun batean mezu argia helaraziko diegu, garaiko eta egungo faxistei, eta da herri hau herri duin bat dela, herri hau herri antifaxista bat dela, herri hau feminista dela, euskaltzalea, aurrerakoia, abertzalea, independentista, eta herri honetatik ez direla pasako, ezin izan zuten, ezin dute eta ezin izango dute. Hori da guk larun batean igorriko dugun mezua, hori bakarrik ez, esango dugu herri hau perrez dagoela, etor daiteken horri aurre egiteko, eta aurrean izango gaituztela, esan bezala faxistek eta ultraeskuindar horiek, baina hori bakarrik ez, esango duguna da, herri honetan badagoela indarra, badagoela determinazioa, badagoela aukera, eta badaudela baldintzak ere aldaketa politiko eta soziala gauzatzeko. Alegia, eskuineko edo eskuin muturreko indar horiek eraikitzen ari diren eta eraiki nahiko luketen mundu horren parez pare, guztiz bestelako Euskal Herri bat eraikitzeko eta Euskal Herri horretatik ere guztiz bestelako mundu bati, mundu justu eta berdintzale baten eraikuntzari ekarpena egiteko.